Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurko elkarrizketatuak Arkaitz Ibarra txistularia eta Jose Ramon Amorós natura eta faunari buruzko bideogilea izanen dira. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1973ko uztailaren 23an Monica Lewinsky Bill Clinton presidentearekin izandako aferagatik ezaguna den estatu batuaren enpresaria jaio zen. Gainera, uztailaren 23an ere, baina 2004an Carmina Ordóñez hil zen. Bestalde, duela 10 urte, 2011an Amy Winehouse abeslaria bere Londreseko etxean hilik aurkitu zuten. Eta urte bat beranduago, 2012ko uztailaren 23an, Sally Ride, estatubatuar astronauta hil zen. Pasa gaitezen gaurko lerroburuak ikustera. Nafarroak 446 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. 8 ospitaleratze berri izan dira azken egunean eta 12 laguntzainketa intensiboko unitatean daude. Nafarroak proposatu du gaueko mugikortasuna soilik mugatzea asteburuetan, jaiegunetan eta arrisku handiko udalerrietan jaiak egin behar ziren egunetan. Aierdi lehendakari ordeak Iturengo alkatearekin sinatu du hirigintza plana idazteko aurretiko kontzertuan. 500 lagunetik gora prestatu dira urten herritarren partaidetzako alorrak zentro elkarlaneko gunearen bidez antolatutako ikastaroetan. Oinak odeietan programaren bigarren edizioak iraupena konpainia kopurua eta kokalekoak handitu ditu. Beatlesi omenaldia eta ikuskizun jakobeo bat Alsasun eta Orreagan izango dira asteburuan kultur programarekin. Héctor Alterio aktorea Fernando Cayo dramaturgoa eta La Zaranda eta Nao d'Amores konpainiak elkartu dira Herriberrin. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroak arriskularrian dauden herrietako larun bat igande eta jaiegunetarako etxeratze ordua jartzea planteatzen duela da. Gainera, argazkiaren bidez, antigenoen autotestaren eskaera handia nabarmentzen du. Horretaz gain, audientziak Eva Blancoren EAko buru izateko izendapena bertan behera utzi duela jakinarazten du. Baita Brunet sariak Aknurrek errefuxiatuei emandako babesa aitortzen duela ere. Bestalde, matrikulazioaren gaineko zergaren beherapena uztailaren 28an onartuko dela azpimarratzen du gaurko notiziasek. Gai aldatuz, beroak eta haizeak Eguarasen sua zaintzera behartzen dutela aipatzen du. Kiroletan, Atletikok Herrerarengan interesa duela jasotzen du Azalonek eta Osasunak 11,5 milioi balio duela gogorarazi diola. Gainera, Moncayolak eta Merinok olimpiadetako debuta egin dutela ere nabarmentzen du. Eta azkenik, gaur urtebete geroago irekiera ekitaldia iritsi dela azpimarratzen du Azalean. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Foru Gobernuak astebururako eta ez festetarako etxeratze ordua jartzea planteatzen du. Argazkiaren bidez, eguraldian nabarmentzen ditu atzoko asfixia eta gaurko lasaitasuna. Bestalde, Nafarroan COVID-agatiko 62 ospitaleratu daudela jakinarazten du, 12 ziun. Gai aldatuz, Aknurrek Nupen elkartasunerako Brunet saria jaso duela nabarmentzen du. Horretaz gain, sindikatuek interinoen erreforma zalantzan jarri dutela ere aipatzen du egunkari honek gaurko Azalean. Kirolei dagokienez, Merino eta Moncayolak debutean estropezu egin dutela aipatzen du. Gainera, pandemiaren joko olimpikoak hasi direla gogorarazten du eta azkenik, Cardona Herbereetarako ligara joatetik gertu dagoela jakinarazten du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Urkulluk terraza eta hiriguneetan maskara eramatea beharrezko egin nahi duela dio titularrak. Argazkiaren bidez, denborak Eguarasko sutea zailtzen duela erakusten du. Bestetik, Castexek datorren ikasturtean ohiko baldintzak bermatzen dituela jakinarazten du Garak. Baita, Lakuak kanpoko profesionaletan 163,2 gehiago gastatzen duela ere. Bukatzeko, Sant Esteban fraile eta Izagirretarrak Tokion daudela azpimarratzen du. Berria ikustera pasako gara.
Titularra Jaurlaritzak tabernen ordutegiak eta edukiera mugatzea erabaki duela da. Argazkiaren bitartez aldiz, Encounter itzuli dela nabarmentzen du. Gai aldatuz, murgiltzearen aferan konstituzioa aldatzea baztertu egin dutela azpimarratzen du. Eta amaitzeko, Aimar Olaizolari eskaintzen dio tartea gaurko azal honek. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Gazteluko plaza suntxitu zutenetik 20 urte pasa direla da. Bestalde, Egoaraz barrutiko sutea egonkorturik dagoela jakinarazten du, baina ez kontrolpean. Eta azkenik, epaitegiek asteburuetan etxeratze agindua ezartzeko eskaerari erantzuna gaur emanen diezaioketela nabarmentzen du. Pasa gaitezen orain, gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, ostiralean, temperatura maksimoek behera egingo dute, baina bero egiten jarraituko du Nafarroa erdialdean eta hegoaldean. Kostaldeko temperatura maksimoak gradu pare bat soilik jaitsiko dira, eta giroa suabea izango da. Kantauri isurialdean eta bereziki kostaldean estalita egongo da behodeiekin eta baliteke noizbehinka zirimiria egitea. Hegoaldean aurreko egunetan baino hodei gehiago ikusiko ditugu, goiztean goiz behodeiak eta gainerako orduetan erdimailako hodeiak eta goihodeiak. Iparraldeko haizea nagusituko da eguneko erdialdeko orduetan, bereziki ipar mendebaldekoa. Bihar, larunbatean, temperatura maksimoek jaisten jarraituko dute. Ebro ibarrean, nabarmen non udako giroarekin jarraituko duten, baina bero handirik gabe. Kantauri isurialdean, hodeiguneak giro eguzkitsuarekin tartekatuko dira, baina zaila izango da euria egitea. Hegoaldean, eguzkitsu egongo da orokorrean. Iparraldeko haizea ibiliko da, eta arratsaldean ziertzoa bizi Ebro ibarrean. Eta igandean, temperaturak jaisten jarraituko du hegoaldean, eta orokorrean ez dira 30 graduak gaindituko. Kantauri isurialdean temperaturan ez da aldaketan dirik izango, baina odeitsu egongo da eta euri txikia egingo du. Hegoaldean, naiz eta temperatura jaitsi, giro eguzkitsuarekin jarraituko dute. Ipar mendebaldeko haizea indartu egingo da, eta Ebro ibarrean arratsaldean bolada oso gogorrak espero dira. Kaixo, Arkaitz, zer moduz? Ongi, ongi! Bueno, zer moduz jazen aurreko egunean, ez? Oliteko jaialdia egiten duten hor emanaldia, ez? Irekitzeko, eta zer moduz jazen? Ba, egia esan oso ongi. Oso pozik haitu ginen, eta jendea ere animatu zen ikus eta entzutera araño, joan ziren, eta, bueno, naiz eta eguzkiak pixka bat kaina eman zigun, baino derki, bai, oso ongi ondo zen. Pozik elitu zineten, ez? Emanaldiarekin. Bai, berez, klaro, nahiko nerviostuak gindoazen, ez? Ensaio orokorra eta egin ginen Iruñeko klub natazionen, baino, bueno, ba, berez estrenoak eta ematen duen ba, nervio puntu horrekin aitu ginen, ez? Eta atzetik ere probatu gabe ginen pantalla, jarri ginen pantalla handi hori, eta bueno, baino sensazio oso onak inatea egin, bai. Eta bueno, berezia izan zen zuentzat oliteko jaialdia irekitzea? Bai, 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 porque, bueno, inoiz ez ginen horreundu ez, eta bueno, pues oso pozik gaude alako aukera eman izana, eta bueno, eta estenatoki aparta baino apartagoa izan ginen ez, eta Gaztelupean, eta gainera, pues, bueno, pues, gure ikuskizunare 1921ekoan ingurukoa da, eta horrelako estenatokia izan da, ba, toki paregabea, bai. Bueno, berez kontzertuaren izena hori da ez, 1921, eta uztartzen duzu, esan duzun bezala, irudiekin. Orduan pixkat kontatu nolakoa den emanaldia ez, ikuskizuna? Bai, a ber, nola bait esatearen bizkarrez urra txistua da, ez? Orduan txistua da enborra, dena txistuaren inguruan da,
Baino bai, batetik, ba, Xabier Berraondok prestatu zitun irudiak eta jotzen dugun musikarekin bat datozenak, orduan musika bakoitzak badu atzetik irudi bat. Bo, bideo bat edo. Gero ere, Ventura Akoresak gidoia prestatu du, orduan bai musikak zer joko dugun, historioa ere kontatzen du, historia bera ez, eta bueno, dena pixka bat hiru kontzeptu horiekin, bai aktoresa, bai bideoak eta musikarekin, ba gidoi oso polit bat badago, ez? Eta historio bat. Bueno, guztia ba 1521ean jorratzen da, ez? Nolabait 500 urte igaro dira ba noaingo batalla izan du zenetik, eta bueno, pues badakigu, ez? Erabakigarria izan du zen eta orduan ba bueno, horren arira ba gertakizunak eta izanen dira, ez? Bada aur bat, aiatuko dira txistulariak badira nolabait Naparren errepresentazioa edo kantuan metalak gaztelarrak guzti hori irudiekin eta agertzen da. Orduan gu ere eszenatokia hutsik dago, ez? Eta eszenara ailegatzen gara ba hori, ba eraila galduak bezala eta hor hasiko da historia, ez? Pixka bat. Eta kantuak zer dira? Zuek konposatuak ala jotzen dituzue bertsioak ala kanta ezagunak? Ez, bueno, bai eta ez. Obra guztiak estreinokoak dira. Denak Naparroko kompositoriak eginak, baditugu ba urtero gurekin egoten diren Joaquin Lekunberri, Inigo Casali, Eneko Azparren, Joaquin Zabalza, eta urten ere gurekin izan du da Ane, konservatorioan kompozizio ikasketak egiten ari dena, eta oso obra polita egin duena. Batzuk nolabait moldaketak dira, bai, ba, musika tradizionalean oinarritutako moldaketak, espreski ba, formakuntza musikal horretarako, eta beste batzuk ba, estreinoko obrak dira. Bai. Vale, eta... Gero gurekin ere aipatu behar dugu, ez, barkatu, kantari hau Maite Itoiz eta Jon Kelly ere baditugula, eta, bueno, ikuskizun aparta. Benetan. Oso betea, ez, osatua, denetariko osatuena. Bai, bai, hala da, lan handia egin behar izan dugu hau egiteko, eta bueno, oso pozik egin den dugu lan guzti hau, eh? Azkenean, ba, bueno, gutxistularia gara, eta guretzat ba, orea da, ez, olako ikuskizunak prestatzeko aukera ere izatea. Eta zenbat txistulari aritzen zarete ikuskizun honetan? Ba, mordoska, nik, hola, apuntatuta dut, ez? Baina ez dut begiratuko, ba, eszenatokiaren arabera. Berez oliterako 18 txistulari aritu ginen, ba, bueno, azkenean COVID-a dela eta, ba, eszenatoki bakoitzak baditu bere bueno, pues, bere mugak ditu, metro eta erdiko distantzia izan behar dugu bata bestearen ondotik, orduan, ba, bueno, pues, estenatoki bakoitzaren arabera, ba musikari kopurua, ba, pixat, murriztu behar izaten dugu, ez? Baina normalean, ba, hogeita mar txistulari, eta, ba, atzetik, baditugu, bi trompeta, trompa, tuba, pianoa, bateria, perkusio klasikoa, basu elektrikoa, eta nik uste zaizkidala bate bat azter. Jo, ba, guztiek batera entzaiatzeko zaitasunak izango zenituzten, eh? Bai, izan ginuzten, komplikatua izan duzen, eta lehen aipatu dut, ba, nolabaiteko entzaio orokorra, aurre estreinaldi bezala egin ginen klunatazionen, eta bueno, pues eskerrak eman barra dizkigu ez, Iruñiko klunatazionari, beraien lokala utzi baiziguten ensaio orokor horiek egin ahal izateko.
Ba, momentu horretan Iruñean guk behar ginuzten orduetarako eta ba, tokia hundirako edo ba, lekurik ez ginuen eta bueno, pues, haiei eskerrak ba, ba, ensai horiek gauzatu egin izan da dira. Eta obra hau espreski jaialdi honetarako prestatu zenuten, ala jakin baino lehenago jaialdi honetan parte hartuko zenutela ere ja hasi zineten obra hau lantzen. A ber, guk berez urtero prestatzen dugu ikuskizun berezi bat San Ferminetarako, bai? Txistulari alardea ja badira ba 10 urte pixka bat ba bueno, pues ikuskizunaren rola edo aldatu ginula eta ba eszena eta konposizio berriak eta sartzen eta tematika bat ere batzuetan sartzen hasi ginenez eta bueno, pues aurtengo urtea berezia zela eta ba horren inguruko ikuskizun hau prestatzen hasi ginen, ez? Eta bueno, nolabait Nafarroko gobernuak bueno, aukera eman zigun, subentzioa eman zigun, ba alik egin al genuena baino hobe egiteko ikuskizun hau eta holaxe ateratzen ikuskizuna, ez? Eta bueno, pues aukera ere izan ginun estreinaldia ba oliten egiteko eta tira oliten izan duzen, ez? Bueno, nola San Ferminak ere ez ditugun, ba Iruñean iraila aldera edo printzipioz irailaren 11an egingo dugu. Eta tartean ere baditugu beste hainbat batokitan jotzeko. Adibidez, badakizu baten bat buruz? Bai, ba ara, lanbeta heldu den lanbeta hontan 24an Tuteran egingo dugu. Abuztuaren 7an Erremendian, Zaraitzun. Ia ez naizen okertzen, 13an Amaiurren egingo dugu eta 14an Auzperrin. Eta urrengoa ja irailaren 11an Iruñean. Orduan pizkat Nafarro osotik mugituko zarete. Bai. Berez, bueno, murgildu ginen ere bai nolabait bueno, gure helburetako bat beti izan du da ba, txistua zabaltzea, ez? Egia da txistua pues, hemengo musika tresna dela, baina bueno, ba, ez ditu beste musika tresna famatuek eta dituzten aukera berberak, ez? Eta bueno, nolabait ba, musika eskoletan eta bultzatzeko eta ez dauden eskola horietan ere sartu ahal izatea ba, bada gure helburutako bat, ez? Eta aurten adibidez lehenengo urtea izan du da Ablitasen musika eskolan txistua izan dugula eta hortaz ba, Tuterara jeitsin eginen jotzera ere bai eta Zaraitzun aurten izango da, bueno, datorren urtean lehenengo aldiz musika eskolan txistua izango dela ere bai. Eta hori dela eta, ba, bueno, pues, Pirineotan, gu Pirineoak proiektuarekin batera sartu ginen elkarlanean, eta uzartu ditugu ba, orain uztaila eta abuztuan zehar txistuaren inguruko kontzertu pila batez. Eta horietan, ba, bada, ba, 1521 ikuskizuna egingo dugula bai Auzperrin eta bai Zaraitzun. Orduan, bueno, esan ditakegu txistua zabaltzen ari dela. Bai, bueno, beti izan du da, ez? Eta bueno, pues azkenen modan arabera, pues gora eta bera dugu txistua, ez? Baina bueno, nolabait gure nahia ere bada, ba txistuak dituen aukera guzti horiek, ba holako ikuskizun batean ikustea, ez? Porque jorratzen ditugu, ba bueno, pues badaude mutildantzak izango dira ikuskizun honetan, baino musika sefardia ere bai, izango dugu paloteado do bat, baino gero ba, bueno, musika erdi latinoan edo bukatzen dela, eta bueno, pues eske txistuak izugarrizko aukera pila ditu, eta bueno, guzti horiek erakutsi nahi izaten dizu. Eta aurten uda hontan, agian nabarituko duzue ez direla festak egongo, normalean, beste uda normaletan ez, imaginatzen dut, ba, emanaldi askoz gehiago izango dituzuela, ala honekin nolabait konpentsatu duzue? Bueno, nek uste emanaldi ezberdinak direla, ez? Txistu munduan pentsatzen jartzen bali manaiz, emanaldiak ezberdinak dira. Bueno,
honek ere aukera eman digu, ez? Udalak eta akaso ba, beste giro bateko edo musikak kontratatzen dituzte beraien bestetarako, ez? Ba, bueno, berdin zaite ba, berbenak edo rock musika, ska edo bueno, pues bestetako beste musika batzuk kontratatzen dituzte, baina bueno, orain ba akaso pesta horiek ekiditu nahian edo ba, beste modu bateko kontzertuak egiteko aukera edo irikiera izan du da, ez? Eta bueno, pues tarte horretan gu ere sartu gara polako ikuskizun eta kontzertuak eta emateko. Bueno, badakizu pestetan ere beti izaten da dantza eta plazetako erregea erregina beti izan du da. Txistua, ez? Plaza horiek falta motako dituzue. Ba, pixka bat, bai. Baina, bueno, ja, pixkanaka gertatzen izan du den, bai. Ba, bueno, pues, ala da eta kitxo, eta egia esan ere folklorea gero eta pixkanaka badirudi beruntza edo doala, ez, koruntza joan beharren. Baina, bueno, tira. Bueno. Hortan gabiltza eta hortan jarretuko dugu. Agian normaltasunera itzultzean jendean gogo gehiago izango du folklore horretarako. Eta ikartzeko, ez, eta plaza giro horretarako. Bai, akaso bai. Bueno, eta lehen aipatu dudan bezala, ez? Moda kontuak dira. Dula 10 bat urte izugarri modan jarri ziren jauziak eta bueno, pues herri guztietan izaten ziren karrika dantzak, plaza dantzak eta bueno, ni dantza talde baten musikari bezala nabilela hortzarren eta ba toki guztietatik deitzen gintuzten, ez? Plaza dantzak eta emateko Iruñen ere karrika dantza oso garrantzitsua izaten zen eta bueno, pues nik uste ere garai horiek akaso gutatuko direla, ez? Bueno, pixkanaka ikusiko dugu. Eta, bueno, ikuskizun hau, 1521, hasieratik argi zenuten hau izango zela gaia, bueno, ez, noaingo bataia hau eta gertatutakoa, ala, pixkat kasualitatea izan da guztia. Bueno, kasualitatea ez. Ba, gu elkartean hau gutxi gora bera, pentsatzen dut, urria aldera elkartzen gara, batetik ba, egin dugun guzti horren bueno, pues, bataz besteko balantze bat edo balorazio bat eta egiteko, eta hortik aurrera ja hasten gara pues, pentsatzen ez, aber, zer egin aldugu, zer izan du da ba, gure ikuslei, entzulei gustatu zaiena, zer egin aldugu. Eta bueno, pues ba urte hau berezia zen eta esan ginen, bueno, posible da zerbait berezia polita egitea. Bueno, pues hortan hasi ginen eta hori da, ez? Ta bueno, pues izan ditugun subentzioak eta direla eta gure elkarkideen guztien lanari esker, ba bueno, pues ikuskizun polita. Eta ikuskizun hau nori dago zuzendua, publiko guztiarentzako, ala ez dakit adin batetik gorako pertsonentzat? Ez da publiko konkretu batentzat egindako ikuskizuna, ez. Ba, esan dudan bezala ez, ikusentzuneko ikuskizuna da, nik uste ez dela inorra aspertuko, adin guztientzat bueno, egia da, ez aur txikientzat, ba, bueno, ba, kaso, ba, ez da egokiena, ez, egokiena diot, ba, bueno, pues, baduelako hildo bat, badu historio bat, eta tira, pues, kaso igual entretenigarrioa izango da bereientzat, ba, bueno, beste modu bateko emanaldiak eta, ez, baina, bueno, ba, publiko gazte heldu batentzat, ba, oso interesgarria da, eta, bueno, pues, kontatu duguna, ez, benturak ere gidoian, historiaren inguruko ba aipamen asko egiten ditu eta bueno, ba ikuskizunaz gozatzeaz gain ikasi ere egiten da. Bueno, kontatzen du historia eta gero aparte badago zerbait asmatua ala guztia da benetako, ez? Benetan oinarrituta. Bueno, a ber, berez benetan oinarritutako historia da, baina bueno, pues, hor dauden bi aktoreak ba, ez ziren existitu. Bai? Bueno, pues, bi personai dira momentu horretan daudenak
Eta, bueno, pues momentu horietan bizi izan zituzten kontu horiek, ez? Ba, nolabait, batalla nola izan du den, batalla hori dela eta nola gaur egungo mugaz kanpo joan beharko duten, ez? Po aldera nola joan beharko duten. Po aldean zer aurkitu alden, Frantzia aldeko musika horiek zeintzuk izan alziren, pues horiek ere entzun izan alko ditugu, gureak ere nolakoak ziren, eta, bueno, pues bada pixa bat, denetatik. Bale, Gardon, historia ezagutzen ez duten entzat ere, aukera polita ez, modu erraz batean, pixkat ezagutzeko ze pasatzen. Bai, bai, esan alda bai. Ba, bueno, ez dakit ez, ja, agian amaitzeko, ba, zerbait faltatu izan zaigun, esateko, ala, bestela, ba, ez agian jendea animatu, zuen ikuskizun hau ikustela diatera. Bai, benetan ikuskizun oso polita da, entretenigarria, eta are gehiago izango ditugun batokiak, eske apropos baino aproposagoak dira, olako ikuskizun bat egiteko ni, benetan amorratzen nago Erremendian mendian jotzeko, gainera pues badugune obra horietako bat kakuetako oihartzunak dira, ez? Eta bakarlari bezala egita tokatuko zait txirula eta txuntxunarekin eta bueno, pues halako toki ederrean jotzeko pues amorratzen dago, ez? Eta bueno, pues Amaiurren ere zer esanik, ez? Eta Auzperrin eta bueno, pues plaza bereziak dira eta plazako musikariak gara, eta plaza horietan ba, jotzeko amorratzen, eta benetan ikuskizun polita da, eta dena anteak animatzen zaituztet, ba, ikus eta entzutera joateko. Gozatuko duzu, benetan. Ba, eta itxen, ez dakit, agian baduzuen non baitez, ba, norbaitik datak azten bazaizkio, ala non kontsulta daitezke gauza hauek? Ara. Arrapatu nahi duzu pixka bat. Bara, ba, Pirineoetan izango diren txistu kontzertu guzi horiek, ba, gu Pirineoaken zeran web horrien imaginatzen dute egongo direla, eta Burgiko udalak ere badakite kartela aurkeztu duela. Gero Facebooken txistularien elkarteko Facebookean ere egongo dira, eta txistulari.eusen ere imaginatzen dut. Eta hala ere, pues, pasako dizuet zuei ere kartela eta jarri alko duzu ba, jendea guztiek ikusi alizateko, ez? Jakiteko non eta noiz egongo garen. Bale, primeran. Ba, mila esker, orduan, Arkaitz, gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, aukera emateagatik hola bixkat solasteko eta ratu polit bat pasatu alizateko. Bale, eta beste bat arte, ongi joan dadila, hau da. Bale. Berdin, agur. Agur. Iruñeko albistea ikustera pasako gara. 500 lagunetik gora parte hartu dute aurten lehen seihilekoan zehar herritarren partaidetzako alorrak antolatutako eta zentro elkarlaneko gunean egindako ikastaroetan. Programazioa bi hiruhilekotan antolatu da. Parte hartzaileek batez beste 10etik 8,1 puntuko valorazio orokorra eman diete ikastaroei. Urtarrileko eta martxoko prestakuntzarako 514 eskaera jaso ziren eta azkenik 262 pertsonak parte hartu zuten doain eta online gizarte trebetasunei, partaidetza tresnei, gizarteratzeari, elkarteen kudeaketari eta trebetasun teknologikoei buruzko 16 ikastarotan. Partaideen balorazioa 10etik 7,8 puntukoa izan zen. Bigarren seihilekoan, udalak 18 prestakuntza antolatu zituen gizarte eta teknologia trebetasunei, gizarteratzeari, partaidetza tresnei eta elkarteen kudeaketari buruz. 343 eskaera jaso ziren eta 243 pertsonak eman ahal izan zuten izena. Kasu horretan, ebaluazioak 8,4 puntura egin zuen gora. Bi hiruhilekoetan izena eman dutenen gehienak, unibertsitateko ikasketak dituzten 40 eta 49 urte bitartekoak izan dira, eta emakumeen 100eko altuagoarekin.
eskari gehien zituzten ikastaroak gizarte trebetasunekin zerikusia zutenak izan ziren. Zentro, elkarlaneko guneak, xededu udalerriko kolektiboi, eragile sozialei zein herritarrei partaidetzarloan laguntzea eta gaitzea. Alaber, administrazioetako teknikari eta politikariei eta sektore soziokomunitarioko profesionalei arreta ematen die. Kaixo, Jose Ramon, zer moduz? Kaixo, gono, ongi, ongi, zek ere bai. Ongi, ongi baita ere bai. Bueno, zer moduz zabiltza? Bueno, dakigunez ez, zu bideoak, animalien bideoak egiten aritzen zara? Eta bolada hontan horretan aritzen zara? Bueno, betitik izan dut hori zaletasuna, hola, fauna, basa animaliak behatzeko. Eta bideokin hori, bueno, bandela urte batzuk hasi nintzen, eh? Garai batin behatu besterik ez, eta tartek argazki batzuk, eta, bueno, guendela urte batzuk bai, pues, kamara erosit, historio, eta, bueno, hasi nintzen, bideo grabatzen, eta guendela urte gutxi, bueno, sortu nun ere YouTube-en kanale bat, eta, bueno, pues, sare sozialen bitartez, YouTube eta Facebook, pues, bueno, partekatzen ditut bideo batzuk, eta, bueno, hortxe dire, guain arte, hau niz ez ditut egin, eh? Zirriborra uniz baditut, eh? Irudia uniz baditut grabatu, eta bueno, astilekin joan enaiz poliki-poliki, hola, pues geigo editatzen, eta hola. Eta zein da pixkat zure asmoa honekin? Ah, bueno, bideoaren, bueno, bideokola YouTube-en eta hola sartzea, pues asmoa da divulgazioa. Niri berriz gustatzen zit, bueno, pues behatzea erran dizut, baina, bueno, irakasle izanik, gari batin, ere lehenbizko bideo pues, erakusten dituen pues, familia eta lagun giroan eta auniztan ere bai eskolako ikaslei ere. Baina, bueno, bai, niri divulgazio lan hori gustatzen zit, eh? Gainera, gure faunarekin tori nik sumatzen dudana da, pues, isiakintasuna ondila badela. Eta nire leloa da ezagutzen ez duguna ezin dugula zaindu. Eta nik uste dut hortan ere gabezia badugula. Amnistan erraten dute, bertako jendeek, pues ni zer dakit. Geigo badaki Serengetiko lehoia edo Bengalako ni zer dakit tigrea edo Australiako koalaz, bertako fauna txikia ez pino, claro, gure fauna estainen ikusgarria, ez? Ez dakit. Beti fauna zari garelik hain jende etortzen zaio, kesi jirafa, rinozerontzeak, eta horrela. Baina gure fauna ere badu bere garrantzia. Nik amnistan sumatu dut, igual, erakusten diozu irudi bat, bertako animale batena, eta jendek ez dakit, ze animale, digo, alazkan arruat, ah, bos, ez dakit, ez dut baina ikusi. Edo ikusi dute likan, ikusi dute karretera bazterri nila. Hori, haunizten hori gertatu da. Eta egaztikin berdin, guk egaztietan badugu kriston bioaniztasuna, bino esiakintasuna ondile ere, bai? Zuk erakusten diozu jenderi adibiz Martin Arrantzalean irudia, eta harrituta gelditzen da, bino, bueno, hori bada, hemen. Bai? Karo, irudietan hobek ikusten da, ez? Amnistan hori egazti txiki hori txuk ikusten txuzu pasatu direla, eta bueno, ez zara hartzen ez nolako azenta hori, ez? Eta bideok eta argazke, pues, ematen dizu aukera hori, pues, hobekio ikusteko. Eta hola, pues, hori da nire asmoa, ez da ki. Zer da, ez dugula interesik, ala ez garela gelditzen? Bueno, ba, igual interesa, niz ez, igual, a ber, bitu, gaur egun moda da, modan dago naturzele izatea. Ekologistak, bio, produkto guzilek, dena da bio eta dena da eko. Eta hau niz aipatzen da, pues bueno, natura maitatu, historia bina, askotan gelditzen gara paisaiarekin. Nigo, hori ere pizkotek autokritika gizarteri ez. Paisaia, bai, joaten gara mendira, atetzen dugu argazkiak paisaiari, edo liluratzen gara ikusten dugu urputzu zoragarri bat, eta iruditzen zego jazta, horrekin ja natura maitatzen dugula, natura miresten dugula, bino paisaian gelditzen gara. Ez dugu sakontzen, ez dugu, ez gara paisaian barruan sartzen, ez dugu paisaia interpretatzen, eta paisaia horret barrenin bada landare batzuk eta animale batzuk, bertan bizi direnak eta argazki horietan ez dira gertzen. Hori da, nik ikusten dutena, bai. Eta ez du, behaketa horrekin nola hasi zinen, ze azken finean horretarako
pazientzia, ez? Eta denbora behar dira. Ba, bueno, betitik, aizterra dutik, betitik izan dut hori zaletasun horri. Edo zein tokitara joan, eta ba, dudik gabe, turismo pizkote egiten duzunan, pues, hango eraikinak eta ohitura eta gusazkizu, baina baita interesa beti izan dut hori, eta toki hauetan, mendi hauetan, ze animaliak bizi diren, ez? Betitik gustatu zit. Garri batin, pues, bueno, prismatiko zen herramienta, bakarra eta basiko gaur ere bai, eh? Denborarekin pues ja erosten duzu teleskopio, eta izterran dutena pues ja bideokamara, argazki kamara hobia, bueno, gero joaten zara pixko tortan zure ekipo ere hobetzen, ez? Alden neurrian. Eta hola hasi nintzen, ba, hombre, bertan, bertakua, eta gero pues ni hau niz ibili naiz Pirineotan eta Kantabriar mendikatean, eh? Peninsula gehienin ibili naiz pixko tola faunaren atzetikan, bai. Eta bideo eta argazki hori lortzeko gutxi gora bera, ez dakit nola antolatzen zara, zer egiten duzu, agian lehenago informatu zein tokitan mugitzen diren, han jarri, kokatu, mugitzen joan, bueno, nola egiten? Ba, aizten ipatuzu pazientzia, jakina pazientzia uniz bihar da, lehenbizko gauza bihar dena da zaletasuna. Bai, zaletasun honek ere eskatzen dizu pazientzia, eskatzen dizu denbora, pues, igual ordu batzuk geldirik egotea, eta, hombre, informazio ere, bai, informazio izatea uniz laguntzen du. Hombre, nire bat ditut urte batzuk, zaletasun unekin aspaldi, eta orduan pixko eta animalien ohiturak ezagutzea oinarrizkoa da. Normalki, jendiakola, basoan barna, pospaseo bat, bueltaska bat, basoan, do larrean, do erreka bazterrean, pues amnistan ez da erreparatzen ze animalek bizitzen hor zergati, pues animalek ies egiten dutelako erne daude eta ohartzen dire, konturatzen dire norbait heldu dela, eta gainera soinu egiten edo zakurrekin joaten bali mazara, zeune gari zara hola pixkote bertako animalek izutzen, bidatzen, etu enteratu gabe. Orduan behaketarako tola, pues bihar da hola pixkote isiltasuna, eta pazientzia, eta bueno, batzutan gordetzea ere, erdi kamuflatua, eta bai, bai, irudiak ateratzeko hori bihar da, eh? Eta gero, bere orduak. Egaztiak, bueno, goizten tegurdian, ere, naiz eguraldi guzkitsua, ikusteko parada ematen dizute, baina adiez, hainbat ugaztunak gabakoak dira. Gautiarrak orduan ikusteko bihar duzu goizeko lemizko orduak edo ilunabarrak, batez ere udaldin, eh? Eta, bueno, imaginatzen dut, anekdotaren bat edo ere izango duzula, saiatu zaren bitartean animaliaren bat harrapatzen. Anekdota, bueno, txakituen batean hola komentatzen, zurazki bat minio gehiago, bueno, nik, ez dakit, bueno, egia erran, anekdotak, ez dakit, arti nahiz pensatzen, eh? Ez dakit, agian ez aizu bertatu ez, ordu pila egon animalia konkretu baten zain, eta azkenan frustratu da gero bapatean nahi gabe aurkitzea ala... Bueno, hori amnizten gertatzen da, eta zu igual atetzen zara mendira asmo konkreto batekin, pues ikusteko nizzer dugu, ikusi nahi duzu hartza adibidez, bueno, eta igual ura ez duzu ikusiko, bineo izanen dituzu berzereak eta aiz interesgarriak ustekabekoak, hori amnizten gertatzen da, bai, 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 bai. Eta anekdota, bueno, pues igual, hori behemetan gertatzen, igual lagunakin eta gero irri egiten dugu, zu igual egoten zara, alde batera begira, zure prismatiko, teleskopiorekin, eta hola, bapatean agertzen da tipo bat, bizikletakin, eta jo, ikusi duzu katamotza, guaitxe pasatu bat. Gino, nola, guarat begira gina, bara, zuen gibeltikan pasatu da, jo, bezbito, denak beste aldera begira geunden, hori gertatu zen da, ba, hartzarekin ere, bai, zu alde batera begira egon, eta gero enteratzen zera, bino, nola, ez, pasatu da mendikan. Ba, bueno, ba, ez, hori da, bueno, zuetere bihar da, pazientzia, eta bueno, bineo, joko horretan hori sartzen da, hori da. Horrek ere badu. Horrek anekdotak hau niz, pilaka, bueno, eta eskutsik etortzea, bueno, hori gehientan, eh? Ba, zenbait espeziekin hori, pues, saiakera guziten ez duzu arrakasta, eh? Egun ze espeziekin nik kalkulatut eguneko 25. Bai, bai, osa, lautik bat. Beste egunetan, pasatu zongi, egin duzu kirola, arnastu duzu angozera aire puro oxigenatu gori, bino animalia ez duzu behatu. Zubi hartu zuen. Bueno, beste batean, baiet.
Ba, hori ere, hori hortan mentalizatu joan behar dugu ere. Ni tokatu zit, igual, pues, lagunak, ah, jo, bazo, bakarrian, no joaten, bueno, bale, nahi zulik entaula da. Baina, gara, beti ez dugu lortzen hori, helburua. Jo, bueno. Eta, bueno, hartza aipatu duzula, Bai. agian noizbait, ezakit, arriskua sentitu duzu, ala beldurra, Bai. ala batera. Ez, egun daño, egun daño. Bai, Nikola faunaz, da fauna iberikoz, bueno, pues, animale gehienak uste zola ja behatu ditu, eta hola, bineo, beti izan dut hori, nizzer dakit, hartzarekiko zerbait berezia, ez? Eta hartza unitzetan ikusi dut, batez azken urte hauetan, bineo, nire burua arriskon baina ez dut ikusi. Horre baditut anekdotak, eh? Bai. Segur. Eta bat batean, derrepente, igual, hori zen ez behin, hori nintzen, hori prismatikokin, ikusten, arz bat bere umekin, hola, pues, akaiz batin, nahiko urrutik, eta bueno, prismatiko lepotik, bueno, normalki hola joaten naiz, nik erraten armak presez, kamara, historio, eta bat batean, me konturatzen naiz, nire bidean bertan, pues, zaki, nire aurrek aldean, 30, 40 metro, eta arz bat, pues, ui, eta nondik etorri da, ura ere gelditu zen, harrituta ni begituta, Jose, bueno, jarri zen hori bihan gainintola, baina zunez horrorik eginta, Jose, buelta eman eta joan zen. Ora, hori ustekabe ba, topaketa bat izan zen arentzat eta niretzat. Baina, bueno, horrelako gutxitan tokatzen dire. Normalki animaliak oso erne egoten dire. Bere supervivenzierako estrategia hori ongi garatuta dute. Orduan, deskuidatzen, haiek, gu bai deskuidatzen gara, haiek gutxitan. Bai. Dena den, bueno, alako argazkiak eta bideoak egitea, denen eskura dago, ala bai behar dela ekipo espezifiko bat, ez? Kameraldetik eta kalitatetik. Bueno, hombre, hori denborarekin joan naiz ni ere ekipo betzen, hombre, zenbat eta ekipo bi izan, ordunta irudio biak. Hombre, segun zenbait espezie behatzeko distantzia behar duzu. Eta gaur egun, pos badire kamarak zoom potentekin, bueno, ordun distantzian ikusten duzu ongi. Hortan ere, hobekuntzak izan ditugu, nik baditu igual, aspaldi, biztartekoan dela, 30 urteko igual argazkiak, ez da. Argazkietan ikusleak akto de fe bat egin behar zuen, zuk erraten erako, bitu, puntu beltz hori, ikustuzu puntu beltz hori, pues hori da, hartz bat, joa, kala, distantzian eta orduko kamarakin, pues bueno, bai, nik banekin alazela, baina, bueno, argazkien agertzen da puntu beltz, ba, bueno, gaur egun hori pizkoto betu dugu, guango kamara berriakin, zola, eta bine, bueno, hor badire, kriston ekipuak, Neri ez da, nik inbertsioa izan dira gara indikan ez dut egin. Dutenarekin konforme nago. Bueno, beti ez da helburua grabatzea. Haunistan, ja hutsa, beak eta observazio ere ja nahikoa da. Bai, teleskopioarekin ere disfrutatzen alduzu, hainbat, egazten joaten zara, erreka bazter batera, edo laku, edo aintzira bazter, edo, ez dakit. Eta teleskopioekin gozatzen duzu. Urruti joan gara gainera, Haunistan pensatzen du bat, toki horrelako gauzak, ahi zurrut joan behar da, pues, hemen bertan dugu bidazoa, eta inguruak eta bere erreka guztia, espektakulo bat dire. Hola, hor hor ikusten aldena. Eta bueno, hor dago, eta urruti joan behar. Nafarro badugu denetarikar. Nafarro pesazu, ze bionistasuna dugu klima paisaian, pues hasi Nafarroko Pirineoak edo Bardeetara, hor badugu altxorra horrez bat ditugu, bai. Taintzira, ederrak, eta bai. Eta zeintzuk dira agian, ez, horrela norbaitek hasi nahiko balu beak eta honetan edo, zeintzuk dira animalia edo espezie errezenak hasierako beak eta horretarako edo gehien errezin aurkitzen direnak hemen Nafarroan. Nafarroan. Bai. Hegaztiak ikusteko aizerra dutena, normalki hegaztiak dire egunez mugitzen direnak, ez? Hegazti gehienak. Eta hor bada, biolizasun hori. Gure inguruan, Nikola, bueno, nik naizola aditua, ez? Bino, bueno, giak eta hor direre bai, ez? Bino, gure inguruan, bidazoan, badituzu igual 50 hegazti mota desberdin residenteak, ez naiz ez dut aipatu gara hemen migratzaileak, eta hor bidez, eta ez ditugu, normalki ez ditugu bereizten, eta uniz dire txikile, berdintxuak, baina, bueno, hor badugu bioaniztasun ondila, ordu ni hortik hasiko nintzateke. Egia esan hori, ematen du gizarteri beti atentzio gehiago deitzen dio, pues, animalez, zenbat eta hundigua, izterrekin nunbait interesa gehiago sostendu eta ugaztuna,
horrengatik han, pues, izera hartza, osoa, gero, horrelako animalek beti ematen du interes gehiago sortzen dutela, eh? Hemen inguru hauetan, errez zera ikusteko azeria, azeria oso gaiz animalea edatu da leku guztietan, eta bueno, pues, errez ikusten da. Gero badira animale nahiko ugal, bueno, ugariek direnak, tipo, pues, basurde, baina basurde ikusten zaila da. Isturik ikusten dute, baina zakurre laguntzaz. Zela, zuen ikusiko apenas, eh? Basurdea nahiko beru ez zailo gustatzen. Orduan eguzkitan ez duzu nekez ikusko duzu hori basurde bat, orduan nahiko gautiarrak dire. Eta gero beste, pues bueno, oreina den tokitan oreina erretza ikustea. Bai, ba, erreta, pazientzia pizko bat demotu, oreina errez ikusko duzu Nafarroan, pues, Pinto Realen, do Pirineo, tanta. Orkatza ere bai, segun, orkatza. Gero badira animale batzuk zailak ikusteko, badira zazkanakoa. Eta nahiko edatua dago. Eta gero gauaz mugitzen diren, pues, ba, zera, aragilale txiki hori, urua, lepaurillak, batzakatuak, hori gorbide, dineta, hori gorbide. Dilegu gutzitan baditugu, segurazki. Zerbinudeak, inorik ikusten zaila da. Hoi, normaki iluna barretan, tola ikusten dituzu, ikusi zuen. Eta gabaz, nola gabaz, ez gara gauztan gabaz, bertan biziden animalek ikusteko, bo, bueno, pues, orduan, hor badu gure muga ditakio. Bino, animalek ez dute muga hori, eh? Hauniz mugitzen dira gabaz, gabaz dute bere aktibidade behinena. Eta, bueno, zenbat album dituzu, pila bat izango dituzu, ez? Album? Argazkin? Bai. Bueno, bai, baditxot, bai, batzuk baditxot, bai. Tordena gailuen pilaka, hor pilatuak gara, irudiak eta hola. Gero astile behar da. Hau nizte erraten dut, batzut erraten, bueno, gaur gehiago jaztut grabatu da. Gero zure burare kristolan apatzen diozu. Hori dena deskargatu, ordenatu, garbiketa egin, klasifikatu, en fin. Behar du, eskatzen du bere denbora ere. Eta ordena gailua petatzen duzu, betetzen duzu segidon. Eta tarjeta, memoriak eta hola, hor duen dena, hortan ere pixko destabuzatu behar ere. Bai. Eta, bueno, jarraituko duzu ez, bideoak egiten, eta planteatu duzu agian ere erakusketaren bat, edo beste historiaren bat planteatu duzu, ala momentuz bideoekin jarraituko duzu. Ja, bueno, erakusketaren eta hori bain ere, bueno, ez dut egin, bain ere, ez dakit ez zitola suertatu, eraukera hori ere, bine, bueno, ez dakit. Eta, nik, segitxu bai, hombre, pues, osasuna duten dugun bitartan segitxu dugu. Hombre, beti erratetu, beti igual grabatu ez, bueno, eta bideo batzuk editatu. Oan bertan ere baditxu tola, badut materiala benten, eta bideo desberdinak egiteko, eta hori, astilla hartu behar da horretarako. Gutxita bertzen dugu astilla, ba, bideo bat editatzeko gainanik egiten dut itxin, eta ez profesionala, eta ba, bere denbora eskatzen du, eh? Nizker daki, pues, aipatu duzu aiztien, bueno, pues, azkeneko bideo hori azteri dena, pues, claro, irauten du iru minuto, ez? Iru minuto eskasa. Bueno, pues, hori editatzeko erabili ditudan irudiak, pues, dentan igual bada, nizker, ordu bateko irudiak, ez? Ordu, claro, hori inbar duzu bere izketa bat, eta denbora bat, ordu batzuk, niretzat, ordu batzutako lana da, hori editatzea. Eta, bueno, ni bina bilagoa, formakuntza gehiago dutenak, ekipo bila dutenak, ordunek agaixago ginen dute. Bueno, joan gozara ez, hau betzen, kamerekin bezan, lehen esan duzen bat. Nada, beti hau betzen, alba da. Bideoak ikusten dituen jendeak, zer esaten ditu, zer esaten dizu? Habez, ez dut hola jarraitzailea uniz, ez dut promozionatzen ere, ordu nor, bago, ez dakit. Ikusten dut, bueno, batzuk bai, zera, komentatzen diate, jose ongi, eta hola, eta hau niztan aiztik errandutu da, nola pixko galdera izaten dire, pixko jende harritu, ah, baina hori hemen grabatu zu, eta igual baldin bada arantzan, ah, baina hori arantzan grabatu, bala, bai, ah, usnekin, arantzan badire horra, bai, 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 holako komentario, harridura komentarioak izaten direre, bai. Eta, adibidez, gertatu izan zaizu, ba ezakite, adibidez, egazti espezie bat grabatzea eta ongi ez jakitea zein den, ez ziren? Ba, hombre, egaztiekin bai, haunizetan. Ba, urtero deskubritzen dut baten bat, hola, edo, baditute, konsultatzen duzu, interneten, giatan, edo lagun bateri, hola, izu, zein izaten aldatu, batzutan zalantzak izaten ditugu.
Egaztikin, batez egazti gaztikin. Egazti gaztia guainikan bere luma gestaia helduena, tordun izaten dira zalantzak, ez? Batez ere egazti gaztekin izaten dira zalantzak, bai, eta bai, dena. Beti ikasten, beti diskubritzen, bai, espezie berriak, bai. Lehen dizkin ikusi nun lehen aldia, inguru hauetan, ahi ez putre beltza, hemen ikusi, putre beltza, hemen, beste tokitan bai, hemen ikusi nun putre beltza, bueno, beti joaten zara. Espezie batzuk, naturez hori hortan ere, hauza ederra da, aldakorra da. Orduan, espezie batzuk badute, pues, bueno, gainbera hundila, desagertza ere, eta ez gara enteratzen. Eta bertzatzu berriz, espansionen daude, bertzatzu, pues, bueno, zera, lurralde berriak okupatzen ari dire. Bino, beste batzuk desagertzen, Nik aipatu behar dut, adiz, erbila desagertzen ari da. Ni guainikan harritzen aiz nola, guainikan espezie zinegetiko izaten alden, desagertzen ari da, gero eta gutxigo dago, eta ez dakit zer pentsatzen duen administrazioak, noiz babestu behar du, gure erbila. Ez dakit. Igual esperun dago, aber noiz desagertzen den, eta gero Europatik live programa bat eskatuko du, diru publikoari berriz berreskuratzeko, hainbat espeziekin egin den bezala. Pues adibidez hori. Baina, bueno, gauza larria badire, gelditzai gara insektori gabe. Bai. Eta hori bakate bat da. Insektu arruntorik hori edo zein ere galdetu, batxin saltoak, kilkerrak, edo zein kakalardoak, erlia, gero eta gutxigo dira. Gero eta gutxigo, hori da kate bat. Gero badira animale batzuk insektu horietaz elikatzen direna. Eta polinizazio dela, eta hori, problema ondila da, Segurazki aldaketa klimatikoak, sortzen dugun kutsadurak, erabiltzen dugun pestizidak, herbizidak, gure baratzetan, hori denak ere kalte egiten dute. Eta ez du ikasten. Ez du ikasten. Eta animale txikillorik desagertzen baldin badire, hori da efektu domino bat bezala, dena gero kaltetuak ateko gara hortikan. Eta ja nabaria da, nabaria da hori. Hori horretaz hartu naiz ni, eta bueno, hori ni bezala honitzeo hartu dut. Bueno, agian lehatzera gelitzen ez bagara ez gara hainbeste hartzen ez? Zu urte hartu dut. Aizu errandutena, itzez bai dena gara naturzaleak, bino ekintzaz, ja, itzetik ekintzera pasatu barra da, eta horren ikustet gehiago kostatzen zaigula. Bai. Eta zela kostatzen zaigu bain beste, ez duk uste. Hala da, ez. Bino, bueno, hori aditu gerran dezatela eta bilatu dezatela soluzioa. Gu gara behatzaileak, nik behatu eta ikusten dutena, erakusten dut. Gero ondorioak, nik atetzen ditut nire ondorio, bino, bueno, gainerakoak ere ondorioak atera ditzatela. Bai. Eta, bueno, zure bideoak edo zure kanalaren izena nola da? Bueno, nire izena, eta gero fauna natura aparatu, no? Fauna natura. Ez dakit zerbait identifikatu horra zentu hori gotu zaida, eta ordu nire izena Jose Ramon Amorososkoz, fauna natura. Nik uste fauna natura jarriz ja agertzen dara. Ba. Bide gutxi, ez dire bideo, ez dakit egia, hogei bat hola bideo izango dira. Bueno, baina norbaitek ez kotillatu nahi badu, ala begira datxan. Kotillatu, bai. Gero bideo hau niz hor YouTube-en sartu ez ditu danak. Zakin, hor daude, hor dena gailo, ondo banatuako ezagunei eta horrela, eta bueno. Bueno, agarien joan goza da, jartzen, pixkanaka, ikusiko da, ez? Ba, hoxe. Ba, nik prisik ez dut, ez da izortikan bizi, orduan, niretzat da zaletasun bat, orduan, ez du nire burua presionatua ikusi oain arte eta ala segitu nahi nuke. Bai. Ba, ezakit ez, agian ja bukatzeko, bueno, ezakit zerbait faltatu izan den, aipatzeko ez dut uste, ala bestela ez, ba, zen mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken. Ez, bueno, mezu izaten alda hori pixko, bueno, hemen pixko eta aipatu duguna, nik usot esfuerzo bat egin behar dugule gizarte bezala, eta ikasi behar dugula baitere bizitzen hori espezio horiekin, horik ere arantztarrak dire, horik ere baztandarrak dire, hori dire, gu bezala, gu. Hemen bizi dire, hemen bizitu dire, eta bere lekua behar dut ere, bai. Eta guk ikasi behar dugu horiekin bizitzen. Tarteka animale horietako batekola kalte ginen digula, bueno, bale, neurri preventibok hartu lehenbizko gauza, eta errespetatu, eta denentzako lekua bilatu behar dugu. Denen biharra baitugu,
Dena bitu, oan azerin bideoiekin, tola, eta batekin, eta berzekin solasin, mm. badakigu, bueno, bitxikeria da, azeri jaten ez, ikusten diela, bine, karo, deno badakigu azeri haragi jalea dela, eta iztaria dela. Eta deskuidatzen baldin badugu, ebatxiko digu oliaskua, oliua, edo bildotxaren bat hori badakigu beti izan da horrela, eta beti horrela izango da. Bueno, guk hori neurri preventibo hartu behar ditugu horren antzina. Baina horrek ez durra nahi, ezin dugula, ez dakit, mirestu, ezin dugula gozatu animali horiek ere bizirik ikusten. Hori da nire, nire mezua. Eta hainbat animaliekin, bita ipatu behar dut orkatza. Batzuk badute zaletasuna, bueno, arauak ere legeak uzten du, pues, orkatza hiltzeko, ez? Diversioaz. Bino, orkatza gure aliatua da, orkatza beharrezkoa da gure ekosistema. Orkatza sasilale handia da, eta mendile garbi kontzen laguntzen du. Haunistan suteak sortzen direnean gero, bai, eskua gramatu jo burura, eske gure mendileak dena zikinak, larreak, zikinduak, sasilez beterik tola, eta hui, hor bat dugu belar jale bat, autoktonoa, mendile garbitzeko gaitena, zergatik ez dugu zten bizitzen gure mendietan. Segurezki orkatza gehiago balitz gure mendietan, mendia garbigo egonen lirateke, eta segurezki zute arrisku gutxigo izan genuke. Mezu ere transmititu nahi dut. Bale, primera. Hori pixka komplikatuagoa da, ez? Agian, ze iritzi desberdin asko daude. Ba, gena komplejo da, bizionetan gauza guztia komplejo dire. Eta gizakiok eta naturaren interakzio hori beti komplejo izan da, bino berri betitika. Ez guain, eta guan dela 2000 urtere, bai? Beti borroka hori bizan da. Bino eska gaur hogeita bat garren mendean bizi gara. Ekar bizitzako, ez? Claro, claro. Bai. Eta gauza unitzetan aurrera pauso eman ditugu, bueno, alderdi horretan ere guainikan gelditzen dira aurrera pauso batzuk emateko. Bai. Bino ikasi behar dugu hortan, gizarte bezala, ikasi behar dugu hori, eh? Bai, nire istez. Gehiago behatuko bagenu, ez? Gehiago zainduko genuke ere, eta gehiago respetatu. Hori da. Eta zaintzeko ezagutu behar dugu zer den. Haunizten ez dakigu zer den, eta bueno, kalte hartzen balde motuen nola ez dugun ezagutzen, ez gara enteratzen ere, hori da. Zugu baloratzen. Bai, jabetu barra gara. Bai. Ta faunaz jabetu barra gara ere, bai. Konsideratu behar du gure patrimonioa. Bai, nik uste, patrimonio bakarra ez da hori aizten ipatu ditu dena hori ondartzak, mendigailurrak, edo ur jauzi eta errorik, baitere fauna ere gure patrimonio da. Gure kultura. Asi inauterik eta hainbat armarri eta hori fauna gertzen da leku guzitan, simboloa da. Simbolo izan da eta zaindu behar dugu. Primeran, ba, mila esker, Jose Ramon, gurekin itzulitzen. Bueno, nahi duzun arte. Mila esker, beste bat arte. Bai, agur, bai, agur. Beno ba, gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko Jose Ramon Amorosen bideo batekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta ongi pasaste buruan. Udako lehen asteetan gereziak kontzen dire. Gure inguruan auniz dire gereziak jaten aritzen diren animaliak, baserriko azindak, zein mendikoak. Hegazti gehienak, zozoak, eskinosoak, beleak, pinpinak edo amilotsak bertzeak bertze. Eta ugaztun batzuk, ala nola azkanarruak, landasaguak edo azeriak, gerezi jale bilakatzen dira uda garai honetan.
irudi hauetan, azeri familia bat bereziak jaten ikusteko, aukera izanen dugu. Azerien gorotze egun hauetako menua erakusten dute. Baina azeriak ez daude bakarrik otordu hauetan. Garraponek ere gereziak gustoko ditu eta egur arteka batean sartuta gerezia moko kaiaten du. Katakurtxintxa sauli honek eskuak erabiltzen ditu gereziak hartu eta jateko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.